Kaixo lagunok. Non egongo ginateke EH Bildu eratu ez bagenu? Inoiz galdetu diozu zure buruari? Bagenekien etzela apostu erraza. Bagenekien hainbat arrisku hartu beharko genituela. Baina egindako jauziak merezi izan du. Ezta? Egin dezagun atzera markada bat edo agian pixka bat gehiago. Bazirudien, gatazka politikoa etzela inoiz konponduko. Buru jabetza nahi genuen sektore aurrerakoiak bakoitza bere kasa genbiltzalarik. Estatu Batuek eta Espainiak puztutako burbuia ekonomikoak eztanda egin zigun aurpegian. Etzegoen etorkizunik. Etzegoen etorkizunik? Amore eman behar ote genuen? Bai zera, zerbait egin behar genuen. Ezkertiarrak eta independentistak bildu eta bildu sortu genuen. Gerora EH Bildu izango zena. Erronka handia zen. Ordura arte muturtuta genbiltzan eta bakoitzak oso manera ezberdinak genituen aritzeko, baina gauza bat ulertzeko gai izan ginen guztiok. Biltzen gaituena, banatzen gaituena baino garrantzitsuagoa dela. Oztopo guztia gaindituta, uste baino indara handiagoa genuela konturatu ginen. Erakunde publikoetan ordezkaritza zabala lortzeak, oso urduri jarri zuen boterea. Bakearen zati bat posible egin genuen. Batzuen eta besteen blokeo eta interesen gainetik. Batzuk, trenean denbora galtzen ari zirenean, aieten izan ginen, eta han hitzartutakoa, bururaino eramateko konpromisoa hartu genuen. Dagokigun eremutik, bizikidetza sustatu eta sendotzeko jarrera eraikitzailearekin. Eta emaitzak izan ditu. Etaren iragarpena eta armagabetzea bizi izan ditu herri honek. Biktimentzat, egia, aitortza eta erreparazioa erreklamatu ditugu. Badira hala ere, oraindik konpondu behar diren gauzak. Hamarkada baten ostean, presoen auziak hor jarraitzen du. Oinarrian dagoen arazoak ere konpondu gabe jarraitzen du. Oraindik ezin dugu gure etorkizuna erabaki. Ez digute uzten. Kataluniako prozesuarekin ikusi genuen nola gotortu zen 1978ko erregimena. Krisian dagoen erregimen hori igatzen jarraituko dugu, geure buruaren jabe izan arte. Nola? Geure bidea eginez. Bide hori egiteagatik eta emandako hitza betetzeagatik, maiz soldartu zaizkigu euskal eskuina eta botere faktiko guztiak, eskura dituzten tresna guztiekin. 101% aberatsenak ez ditu gure politikak maite. Ahal izan dugunean, aberatsenei zergak igo dizkiegu, edo lan erreforma, bertan bera gelditzeko akordioa sinatu dugu, inor bazterrean ez uzteko. Proiektu faraonikoak alboratu eta herritarrekin aritu gara, eskuz-esku, hainbat eta hainbat udaletan. Botere faktikoak, amnistia fiskalen eta privatizazioen aldeari diren bitartean, guk etxegaben eskubideak defendatu ditugu. Fasismoa eta eskuin muturra goraka ari den bitartean, Maroto Soto Salbora bidali dugu, eta Nafarroako erregimenari sekulako punturrekoa eman diogu. Eta horre guztiak indara handiagoa ematen digu bidegabekeria orori aurre egin eta merezi dugun herria eraikitzeko. Oztopa handiak ditugu aurrean, hala nola, gazteen egoera prekarioa, pentsio baxuak, larrialdi klimatikoa, krisi migratorioa, emakumen bazterkeria, zerbitzu publikoen privatizazioa, trantzizio digitala, kalean, erakundetan, mundu hobe bat, herri hobe bat, eraikitzen ari gara. Aberria egiten ari gara, bere memoria mutilatu ez duen aberria, elkar zaintzen duen aberria, bere hizkuntzan jardun nahi duena, guztiontzat besoak zabalik dituen aberria. Orain arteko bidea ez da erraza izan, eta egiteko ere asko dugu, gehiegi. Hainbat eta hainbat lagun independentismora erakarri ditugu, eta oraindik gehiago bilduko zaizkigu. Azten ari gara. Bigarren indar politikoa gara, gobernatzeko prest, gure burujabetza berreskuratzeko prest, independentismoa baita herri honetan, justizia soziala eraikitzeko berme bakarra. Geurea da etorkizuna. Nork esan du ez dagoela etorkizunik?